Arratsaldeko 7:17 Elordiri final zortzirenetan, lehen partida Erik Jakari final laurdenetako ligaxkan, bigarrena Jokin Altunari, hirugarrena Unai Lasoren aurka galdu, finalerdiak Larrazabali irabazi eta gaur finala Iñaki Artolari 22-6 irabazi ondoren, Dario Gomez da 2026ko buruz-buruko txapeldun handia. Merezitako txapela eskuratu du Ezkaraiko aurrelariak, favorito zen gaurko final honetarako, naiz eta hasiera batean final irekia aurre ikusten zen, pronostikoak bete ditu Dariok, eta nola bete gainera aipatu dugun moduan 22-6 irabazi baitio. Gogoratuko dugu Iñaki Artolak Unai Lasori irabazi ziola finalerdia Donostiako Atano 3. pilotalekuan, Dariok berriz Adarragan, Logroñon, Larrazabali irabazi zion, horregatik 2-2 finalera iritsi dira. Artolarentzat bigarren finala zen gaurkoa buruz-buru, Dariorentzat maila nagusian jokatu duen lehenengoa izan da, eta nola eta lehenengo hori bereganatu du, eta nola bereganatu gainera aipatu dugun moduan hankapean eduki du partida osoan zehar Artola. Hala ere, emaitza engainagarria dela esan behar da, emaitzak ez du partidaren gogortasuna islatzen inondik inora ere, norgehiagoka oso gogorra jokatu dute, tanto luzeak, gogorrak jokatu dituzte, eta hor Dario badakigu, aparteko fisikoa du, eta gaurkoan oroar askoz ere gehiago izan da Iñaki Artola baino. Partida hasieratik jokoaren ekimena berea izan da, aurrekoan esaten zuen, frontisetik ahalik eta urrunen eduki behar zuela Iñaki Artola, alaxe eduki du frontisetik urrun, eta hasieratik gauzak korapilatu egin zaizkio Artolari. Ez du lehendabiziko 5-6 tantoetan ez du jokoaren ekimena behin ere hartzerik lortu, beti defentsan, egia da, defentsan ere ongi aritu dela, baina hori partidak irabazteko eta tantoak erdiesteko ez da nahikoa izaten. Gainera, esan beharra dago, lehenengo 2 tantoak 2 eta 7 jarri dira, eta 2 tanto horiek Dariok huts egindakoak izan direla, eta horrek mantendu nolabait apur bat bizirik une horretan Artola, baina ez du sakearen jabetza edukitzea lortu, sakea ez du mantendu behin tanto bat egin ondoren, eta horrela gauzak zailak izaten dira, eta gaurkoan Aleiarrari horixe gertatu zaio, ezta. 12-4 iritsi dira lehenengo etenaldira, gehiago zen Dario, baina tantoak gogorrak zirenez, pentsatu ziteken Iñaki Artolak ere bere momentua eduki zezakeela, ez une horretan, baina ez du eduki, eta horren ondorioz aurrera jarraitu du Dariok. Sakearekin behar bada ez du, beste partida batzuetan bezain besteko mina egin gaur Dariok, ongi sakatu du, baina Artolak ere ongi erantzun diola esan behar da, baina batez ere Ormabikoari beste behin ere sekulako etekina atera dio. Hor sekulako altxorra dauka Dariok, pilotari luzea da, pilotari indartsua da, pilota urrun jartzen du, eta gero gainera aurrean abagunea duenean konfiantza osoz botatzen du Ormabikoa, eta hori beretzako altxorra da, izan ere askotan aurkaria atzean kokatuta egoten da, eta ez du usaindu ere egiten askotan, eta gaur Iñaki Artolari hori askotan gertatu zaio gainera. Bigarren zatian gauzak ez dira aldatu, 18 eta 5 aurreratu da Dario, jada partida erabat hautsita zegoen, Iñaki Artola erabat abailduta, sakea eduki duenean hor pare bat aldiz errematera joan da, 2-2 oso erremate kaskarrak izan dira, jada Iñaki Artola ere nekea pairatzen hasi da, nekea erasaten hasi zaio Iñakiri, eta Dario ere nekatuta zela ikusten zen, tanto gogorra jokatu dituztelako, baina beti markagailuan aurretik joate horren maldabera horretan edo ikusi dugu, ez, eta Iñaki Artolarentzat berriz malda pixkanaka are gogorragoa izan da
eta ez du buelta ematerik lortu, eta azkenerako aipatu dugu moduan 22-6 amaitu da finala. Ez da sekula pozgarria, ez, hain emaitza zabaleko finalak ikustea, askotan gertatzen dira, ez, eta gaur horietako bat izan da. Logikoki esan beharra dago, Dario oso ongi aritu dela eta Artola gaizki gaur, ez du bere eguna izan inondik inora ere, hasieratik Dario katzean zigortu egin du eta ez dio aurrean apenas abagunerik utzi, ez dugu momentu bakar batean ere Artola solte ikusi hor pare bat tantotan edo sotamano batzuk, botez bai pilotak luzatu ditu, baina oro har ez dugu solte ikusi, askotan defentsan aritu beharrean, askotan gainera aldezka korrika, eta horrela zaila da askotan horrela ibilita partidak irabaztea eta baita partidak burrukatzea ere. Esan dugu moduan, Dariorentzat lehenengo txapela, esan ikeragarri poztu da gaurkoan ere pilota zalea, ez, badakigu zenolako oinazea izan duen lesioekin Dariok urteetan zehar jada 10 urte badaramatzalako profesionaletan, zenolako oinazea izan duen eskuekin, gauza bat probatu, bestea probatu, aurten ikusi zen jada B-serieko binakako txapelketan Carmelo Lozarekin jokatu zuenean, hor bazirudiela eskuek behintzat errespetatzen ziotela, ez, eta finalera ziren sailkatu, azken partida galdu ondoren, baina erakutsi zuen, ez, goi mailan aurten lehiatzeko moduan bazegoela, eta txapelketa hasiera apartekoa eman zion, hor Elordiren aurka, eta partidaz partida erakustaldi joan da Dario, eta nik uste ez dela soilik, ez, txapela berez izan baizik eta nola irabazi duen, ez, aurkari ia guztiak zapaldu egin ditu, galdutako partida bakarra Unai Lasoren aurkako hori horretan, ez zuen ezer jokoan eta noski dena ematera irtentzen, inolako zalantzari gabe, baina ez zuen ezer jokoan eta hor lizentzia bazuen berak bere aldetik partida hori ez irabazteko, baina beste guztietan xeatu egin ditu aurkariak, xeatu, uste dut, tanto gehien egin dizkiona Erik Jaka izan dela eta 10 egin zizkion. Beraz, pentsa, zenolako txapelketa, zenolako ibilbidea eman duen Dariok. Ikeragarria benetan gaur Dario Gomezek egin duen partida hasieratik bukaera arte ikusgarri, eta Iñaki Artola aipatu moduan lotuta. Eta orain pilotariak oporretara doaz, ekainaren 13an itzuliko dira, ikusiko dugu ea San Fermin torneoak zer dakarren, momentuz jada 3 pilotari sailkatuak dira, Zubizar eta laugarrena Salaberria eta Jaka, orain ea ze aldartetan itzultzen diren oporretatik, beste behin ere, uda emankorra baitatorkigu pilotaren aldetik, eta gure aldetik, denboraldi honek eman dituenak eman ditu, ez, buruz-buruko txapelketa oroar ederra izan da, partida onak ikusi ditugu, ezusteko finala gertatu zaigu, ezustean ere Jokin Altuna esate baterako final laurdenetako ligaxkan, ez zuen final laurdenetako ligaxka igarotzerik izan, eta ondorioz datorren urtean final 8renetatik ekin beharko dio txapelketari amezkerako aurrelariak, eta halako beste hainbat ezusteko, Laso ere ez da finalean sartu, benetan txapelketa bikaina ikusi dugu, eta nik uste merezimendu osoz buru onera joan dela txapela, kasu honetan Dario Gomezen burura aipatu dugun moduan. Ospakizuna luze joango da uste du gaur Errioxan, luze joan behar du gaur Errioxan ospakizunak, zoratzen egongo dira Ezkarai aldean eta oroar Errioxa aldean jende asko joan da Iruñera, beste jende asko noski herrian geratu eta bertan ikusia izango da partida, denetik egon da, baina esan bezala buru honean da txapela, eta Iñaki Artolari ere zorionak eman behar, ez? Hemen azpitxapeldunari ere eman behar zaio bere meritua zalantzari gabe, 2 final erreskan jokatu ditu Artolak, kontuan izan da txapelketan beti gora egin duela nabarmen, horrek ere bere meritua badu noski, beti txapela bere ganatzea nahiago izaten du ez batek, baina kirola horrela da,
eta urrengoan beste aukera bat izango du ziur Iñaki Artolak. Hauxe beraz esateko genuena, urrengo egunetan udan zehar egingo ditun bideoak eta datorren urteari begira ere hitz egiten hasi behar gara, jada kirolunean, beraz horixe. Gogoratu, Dariok 22, Artolak 6, Iruñean, Dario Gomez 2026ko buruz buruko txapeldun.